Olaztiko herri eskolan, ze pozik gauden, eta orain azterketa, kontuz. Bai, kontuz ez, lasai egon. Hemen txekaude, Olaztiko herri eskolan. Eta nire eskuinean dago? Aitor. Eta nire ezkerraldean? Asma. Asma, oso. Aitor eta Asma, azterketarekin hasiko gara. Lehenengo galdera zuretzat, bala Aitor, Erne. Basoko animaliek zer instrumentukin dantza egiten zuten? A. Kordionarekin. B. Flauta magikoarekin. Edo panderoarekin. Zurekin emateneko matilla, zurekin ematen. B. Flauta magikoarekin. Bai, oso Aitor, artista. Asma, zuretzat galdera, bai? Arkitektoak planok marrazten dituenean, zertarako egiten ditu arkitekto batek, bale? A. Etxea politago ikusteko bakarrik. B. Obrak nola egin behar diren adierazteko eta eraikina diseinatzeko. Eta C. Margolariak entretenitzeko. Arkitekto batek. B. Asmak esan du tita batean, baina tita batean gaina pentsatu gabe. Bai, oso ongi. Nik arkitekto izan nahi nun, baina oso marrazkitxarrak egiten dut Aitor desastre. Nik atu bat txakurra eta etxea igual marrazten dut. Zeingo dugu. Zuretzat galdera. Nik esaten badizut, barazki jalea edo vegetariana naizela, zer ezin dut jan? A. Brokolia, udarea eta arrautzak. B. Urdaiazpikoa, txorizua eta saltxitxak. Eta C. Dilistak, txitxirioak eta makarroiak. Zer ezin dut jan? B. Urdaiazpiko, txorizua eta saltxitxak ezin dira jan. Baina ze goxuak dira. Txorizua! Saltxitxak! Maravilla! Beira! Eta asmatu du, bai, oso ongi. Eta zer gustatzen zaizu bakatea? Oilasko. Oilasko. Oilasko erreta prisitxoa todo maravilla. Sukarra eta mina baduzu, zer hartu dezakezu? 3 aukera. A. Fusi. B. Dalsi. C. Pepsi. Ez duzu asmatu, beda, dalsi. Dalsi hartzen da sukarrarentzat. Goxua da, oso zapore goxua da, dalsi. Olazti zure herri Aitor, 2025 urtean, zenbat biztanle zituen? A. 1.252 biztanle. B. 15.355 biztanle. Eta C. 45.322 biztanle. A. Gure Aitorrek esaten du, A. 1.252. Asmatu du, bai, oso ongi. 1.252, oso ongi biztanle. Kanta bat joko dut, ea asmatzen duzun norena den kanta hau, bale? Musika talde batena da. Jarraituko nuke, la cara, la B eta dena. Baina, nestu nahiko dela. Ze musika talde da? A. Entol Sarmiento, ETS. B. Aba. C. Sune. Aitorreri begira, Aitorrek ustu badakila. A. Entol Sarmiento da. Bai? Zuk hori ustuzu. Bai! Entol Sarmiento da. Oso ongi egin duzu, horrek zer esan du? Jakintasunaren domina lortu duzuela. Eta zenbat txalo merezi dituzue? 10. 10, bai, 10 txalo egingo